Ezaguna da Humboldt, Wilhelm von Humboldt, bi alditan egon zela Euskal Herrian, 1789an eta 1801 eta euskal hizkuntza eta euskal nazioa aztertu zituela. Gainera, euskaldunen inguruan eta euskararen inguruan asko eta ondo idatzi zuen, eta horren ondorioz ohikoa da gure artean Humboldt adiskide bat bezala ikustea. Gainera, bere euskal ikerketek garrantzia handia izan zuten eta eragina handia izan zuten bere pentsamenduaren garapenean. Baina galdera bat gehiago egin dezakegu, eta horri erantzun nahi dio liburu honek, zergatik hitz egiten du Humboldtek euskal nazioaz eta ezaugarritzen du euskara hizkuntza nazional bat bezala. Egin behar da, kontutan hartu behar da gainera, berak bere pentsamendu osoan askotan hitz egiten duela bestelako nazioez, beti hizkuntzekin lotuta. Eta orduan orain daukagun galdera kontzeptuala da gehiago. Nola ulertzen eta zergatik uztartzen ditu Humboldtek orokorrean nazioa eta hizkuntza. Spoiler moduko bat eginez esango genuke, berak nazioa hizkuntz komunitatea bezala ulertzen duela. Baina bera ez da horretara berehala iritsi, baizik eta prozesu luze baten ondorioz. Ze kontua ez da titular bat botatzea, baizik eta horrek dakarren guztia ulertzea, eta horrek suposatzen duen guztia barneratzea, bai bere kasuan eta bai gure kasuan ere. Kontutan hartu behar da gainera, berak guzti honekin arazo pertsonal bati ere erantzun nahi diola. Bera prusiarra da, baina aldi berean alemana, eta hor dauzka bere zalantzak zer dan estatua eta zer da nazioa, eta berak ere hor bere burua kokatu egin nahi du. Liburu honek 3 atal ditu, eta atal bakoitzak bere bizitzaren etapa bati erantzuten dio. Lehenengo etapan Humboldt humanista bezala agertzen zaigu. Giza aniztasuna aztertu nahi du, ikertu nahi du, eta horren barruan beharrezkoa ikusten du karaktere nazionalak aztertzea. Gaur egun esango genuke, karaktere nazional horiek identitate kolektiboak direla. Horren harira, antropologia propio bat diseinatzen du, eta horren helburua da, izango litzateke, nazio ezberdinak ezagutzea, zuzenean ezagutzea, eta berein arteko konparazioak eginez, osotasunaren ideia bat lantzea. Horren haritik, bidai ezberdinak egiten ditu, lehenengoa Frantzira, Parisera, bertako karaktere nazionala aztertu nahian, han dagoela bigarren bidei bat egiten du Espainiara, Espainiar karaktere nazionala aztertu nahian, naiz eta egia aurkitzen duena da liskarrean dauden karaktere nazional ezberdinak, eta hori bukatuta gero, espezifikoki, etortzen da Euskal Herrira berriro, iparraldeko eta hegoaldeko euskaldunak ezagutzeko asmoz. Azken bidai honetan konturatzen da Humboldt hizkuntzak guzti honetan duen garrantziaz. Liburuaren bigarren atalak Humboldten bigarren etapari erantzuten dio, eta hemen Humboldt politikari bezala agertzen zaigu. Bera Prusiar estatuaren zerbitzuan dago, baina ez du inoiz ahazten Alemaniar nazioa. Garrantzitsua da azpimarratzea zergatik Humboldt politikan sartzen den, eta hor Napoleon aipatu behar da. Napoleon okupazioak Alemania osoaren ahuleziak agerian uzten ditu, eta askok ikusten dute beharra hainbat erreforma bideratzeko, Prusian bereziki. Erreforma horien artean Humboldti ematen diote hezkuntza sistema berritzearen ardura. Eta berak horri erantzunez, hezkuntza orokor eta integratzaile bat bideratzen du, nun klase sozial ezberdinetako kide denak hezituko diren, herritar guztiak nolabeteko parekotasunean. Beranduago, Germaniar Konfederazioaren aldeko apustu garbi egiten du, Alemaniar estatu guztien bilgune moduko bat izango litzatekeena, modu federal batean, eta baita ere Prusia barruan konstituzio politiko baten aldeko apustua egiten du. Hemen azpimarratu behar da, Hannah Arendtek berak ere esaten duela Humboldt dela Alemaniako historian demokrata bakarrenetako bat. Humboldtek beti ere garbi nabarmentzen du bere joera pragmatikoa. Liburuaren 3. atalak bere bizitzaren 3. etapari erantzuten dio, eta hau izango lirateke bere azken 15 urteak, eta urte horietan buru belarri inplikatzen da hizkuntza kontuetan. Alde batetik hizkuntza ezberdinak pluralean ikertzen ditu, empirikoki, eta hizkuntza bera
filosofikoki ere estudiatzen du. Hemen garrantzitsuena da azpimarratzea berak ez duela bakarrik gizakia eta hizkuntzaren arteko lotura kontsideratzen, baizik eta baita ere hizkuntza ezberdinak eta nazio ezberdinen arteko lotura. Hortik, aldi berean, hitz egiten du hizkuntzaren karaktere nazionalaz eta baita ere nazioaren karaktere linguistikoaz. Eta honek guztiak ematen dio aukera kontzeptu mailan hainbat zehaztapen egiteko. Adibidez, nazioa lehenik lotzen du zuzenean hizkuntzarekin, herria lotzen du zuzenean elkarbizitzarekin eta estatua berriz lotzen du konstituzioarekin. Bukatzeko azpimarratuko nuke Humboldt guretzat oraindik benetako altxor bat dela. Bere garaian nazio kontuak ditu aztergai eta guk ere antzeko gauzak dauzkagu gure artean. Telebista piztu, irratia entzun, egunkariak irakurri, 1000 alditan irakurtzen ditugu horrelako gauzak, estaturik gabeko nazioak, nazioen nazioa dela Espainia, plurinazionalitatea etengabe aipatzen da, baina zer da hor oinarrian dagoen nazio hori? Ze lotura dauka nazio horrek nazionalitatearekin edo erregioarekin, berdinak aldira, ze punturaino. Humboldtek ez digu arazoa konponduko, baina bai lagundu diezaguke arazoa zehazten, zedarritzen. Eta hor funtsezkoak dira gutxienez bi gauza, nola bereizten duen berak nazioa eta estatua, eta nola lotzen duen berak nazioa eta hizkuntza. Azpimarratu behar da ere, Humboldtek nolabaiteko presentzia duela ere 56ko belaunaldian, ordutik aurrera ematen zaion bultzadarekin euskerari, eta aipatu nahi nuke, Txillardegik berak askotan aipatzen duela Humboldt referentzia bezala, eta askotan errepikatzen duela haren esaldi garrantzitsu bat, hizkuntza da herri baten arima. Azurmendik ere askotan aipatzen du Humboldt ez dela guretzat bakarrik garrantzitsua euskaldunen inguruan eta euskararen inguruan esaten dituenagatik, baizik eta baita ere hizkuntzaren inguruan orokorrean pentsatzen duenagatik. Humboldten pentsamendua euskaldunontzat garrantzitsua da gizakia bera ulertzeko modu integral bat eskaintzen digulako. Gizakia bere kulturarekin, bere historiarekin eta abar. Garrantzitsua da aniztasuna benetan baloratzen duelako eta ez duelako aniztasuna pentsamendu horretan kalte edo zigor bat bezala ikusten, baizik eta benetako aberastasun bat bezala. Eta baita ere Humboldtek eman diezaguke aukera guk gurea ere kanpoko eta aspaldiko perspektiba batetik ulertzeko eta horren inguruan pentsatzeko.